Sune eta Janus Lester, arratsaldeon bikote, Kaixo, txaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ni pozik. Pozik. Goiza izan da mugitua, baina oso pozik. Bai, gustoa. Bai, iritsi berriak, ja aspalditik ja bueltatxo bat eman duzue, ja situatuta zaudete. Bai, goizetikan, ni behintzat goizetikan, eta bueltatxoa, ez dut buelta hundirik eman, porque horrestanean sartuta egon naiz, baino, bai. Ni berdin, Igual. goizetik etorri, hortxe estandean geldi, bokadutxo bat jateko 20 minutu hartu, eta guen hemen. Aizu, Sune, zuri galdera egin behar dizut, zen igo goratzen naiz, gaztean hasi nintzenean, lehen da biziko urtean Durangoko azokara etortzea tokatu zitzaidan, eta justu kointziditu zuen, zu iritsi zinela untzarekin urte horretan, 2016an, Durangoko azokara. Bai. Niretzako ume bat zinen, bueno, ume Bai, batzuk zineten denok, bai, eta bai. hor nabaritu nuen, asko babesten zinetela bata besteari. Oso elkartuta bezala zendetela, nahiko lotxatuta denak, imaginatzen dut. Bai, 20 urte. 20 urte, dena oso berria zen zuentzat. Bai. Karo, urteak pasa dira, baina oraintzatoz bakarka. Lehengo babes hori, esango dugu, galdu duzula. Hala ere, zu nola sentitzen zara, beldurtuta zaude bakarka aurre egin behar diozulako Durangoko azokari aurten, edo askoz ere helduago zaude beste etapa batean eta lasai zaude. Nola sentitzen zara zu? Ba, gisa esan beste etapa batean nago, askoz lasaiago nago, badakitelako ja, urte askoz egon naizen Durangon, eta badakite mentalki ere nola aurre egin, ez, azoka honi, eta dan masibotasun honei, baina hori oso gustoa, babesa gero untzakoak larun batean datoz, bazkari bat egingo dugu, hori ere izango dut, baina, egia da, hasierek beldurra emate dutela, eta baina ilusioa baita, eta pixkate hori orekatzen saiatzen. Jokin, zu duela gutxi egon zinen gu saioan, eta kontatu zenuen zure diskoa ez dela behar bada aurrekoa bezain alaia, bada introspektiboagoa, letra sakonagoa dazkala, eta Sune, esango nuke zure diskoa badala agian alaia, zakit, zuen mudarekiko edo momentuko gorputzaldiarekiko fidelak dira kasunetan diskoak edo errepresentatiboak dira? Nik uste dut, neria baietz. Egia da, diska idatzi dugula biran geunden bitartean, eta batzutan birak eramate dizula eukitzera olako, emozio montaña rusa gisako batzuk, eta nik uste dut, horiek saiatu nahi dela, modu nahiko zintzoan eta gardenean diskan islatzen. Bai da askoz lasaiagoa, askoz gordinagoa, eta nik behintzat bastante gustora gelditu naiz, ez dudalako asko pentsatu behar izan zertaz idatzi. Osa, banulako zer esana, eta horiek bota ditu dalako abestietan. Oso, no? Sune, zuk zure kasuan, diskoak, sekulako harrera auki dago, hori ikusi dugu, eta zenbaki dagokienez baita ere, Spotify lortu dituzu, 93.000 entzule, ez da gutxi, pilo bat dira. Hilabete batian, denbora mandotzu, salto hortaz kontzientizateko edo, arrakasta hori barneratzeko edo, ez dakite, nola sentitzen zara zu horrekin? Egisa esan ez, nire pixka flipauta nago, badakat pixka sentsazio untzakin pasazitzaiten hain dela urte batzuk, eta eskertzen da pila bat, nola babestu naun jendeak hasiera berri hontan diskoa entzuten, eta zenbakiak hor daude, eta sineste zeinak iruditzen zaizkit, baina aldi berean oso eskertuta, eta entzule horrei eskerrak ematea beste. Jokin, zure kasuan, gu saioan izan zinen, duela gutxi egon gara elkarrekin, eta kontatu zen egun hori desiatzen zundela lehendabiziko kontzertuak emateko, hartu emana izateko baita entzulekin, eta ikusteko baita zure jarraitzaileek, zer moduzkoa den zure disko berri hau zuzenean. Ez dakit, lehendabiziko hartu eman hori zenbuzko izan den, nola sentitu zaren, edo nola zaude momentu honetan lan berri horrekin? Oso pozik, egia da, ditu dela ikaragarrizko gogoak zuzenean jotzen hasteko, hor nagolako nik uste benetan eroso eta benetan lasai, estenatokian abesten, eta urduritasun puntu hori komentatzen izuena aurrekoan saioan, ea jendeak nola hartuko zuen diska, ez? Zuko aipatu bezala Julen bada diska bat pixkat ezberdinan, ikuste dut jendeari galdetuko banio diskateri baino lehenago ea espero zuten, behar bada esango zuten, Janusen diska bat dantzagarria izango da, eta ez da inbeste. Orduan, urduritasun puntu hori banun, eta egia esan, kriston harrera polita izatea naiz, urduritasun guztiak kendu zaizkit gainetik kolpera, eta guain ditut gogoak, zuzenen jotzen hasteko. Durangoko azoka aprobetxatzen duzu artista askok, honea etorri eta zuen diskoa plazaratzeko. Era berean ere bai esaten da, geroz eta iturri txikiagoa dela, ez disko salmenta artista batentzat, baizik eta gehiago finantziatzen direla proiektuak zuzeneko begira. Baina era berean Durangoko azokak ez du gainberarik izan, esango nuke nahiko mantendu dela. Bada zerbait esango nuke artistei ematen diena, ez artistei bakarrik, agian kontsumitzaileei ere bai, edo entzulei ere bai, baina zer ematen dizue, zein da plus handiena, Durangoko azokan egotearen plus handiena?
Nik esango nuke entzulekiko entzulekin dakagun kontaktu zuzena, ez? Lehen egon gera izketan, polita dala, kontzertutan lehengo filetan eta kontzertutan ikuste dituzun aurpegiak etortzea estanera eta ezagutzen ditugu aurpegi horiek eta oso polita da, bai guretzat eta baitan ikustet behaientzate bai, ja izenak jartze dizkiego elkarri eta bai, ezakit polita ditzait. Bai, ze batzutan igual, zaila da kontzertu bat eta gero tartea harrapatzea, aurran zenitun hoiekin, lasa hitz egiteko edo komentatzeko, nondik datozen, o zein den gehien gustan zaizun abestia, o zein kontzertutara etorri zen lehen aldiz, horrelako gauzak kontzertu bat eta gero askotan ezinezkoa da. Eta behintzat hemen, baitugu 5-6 minutu horiek, diska bat eroste dizute, sinatzen diezu, itzitun zu pixkat, eta nik uste dut hartu eman hori torren publikoakin dela nik uste dut Durangon ederrena eta hau bizirik mantentzen duena. Urduri jartzen zarete interakzio horretan, zegia da nahiko momentu, polita baina arraroa da ere bai, ez zarete ezagutzen, ez duzu elkar ezagutzen, baina gero pertsonak normalean urduri gerturatzen dira ere bai, nola daramazue interakzio txiki hori, zalearekin? Nien general urduri egoten naiz beti, ze naiz persona nahiko urduria... Nahiko urduria, ezagutzen ez duan jendeakin, egoten naiz bastante urduri beti, baina, niretzat gero saiatzen ez, alderdi positibotik edo graziosotik ikusten, konturatzen naizela nina gola urduri, baina askotan beste dagoela guaindik gehiago. Orduan zaudet posizio hortan, tensio hortan, nola edo ala apurtu beharra dena, eta nik uste dut polita dela ikustea egoera absurdo bat batzutan bi pertsona oso urduri, batean zerrez konektatzen dugun urduritasun hortatik, eta hurbiltasun hori nola lortzen den, ez? Badakigu biok kantak egiten badakizuela, abesten baita ere primeran moldatzen zaretela, baina Durangonko azokak dauka alde sozial oso handia, aipatu duzu egia da jarraitzaileekin interakzio asko dagoela, jenden mordorekin hitz egitea, baita ere agian kontaktuak egitea. Alde hori nola eramaten duzu zuek, nola moldatzen zarete hortan zuek? Neri kostatzen zait, banaiz pertsona bat oso lotxati hasierako kontaktu hori edo hasierako barrera hori pasa arte, ez? Gero ja soltatzen naiz eta egia gero horrelako evento handietan saiatzen naiz dela pixkat benga, Josune, barrera horiek kendu eta saiatu sozializatzen. Bai, ezagutzen ez duzun jendearekin hitz egiten egotea behin da berriz, ez dakit zenbat egunez jarraian, hori ez dakit nola eramaten den, ez da gauzarik normalena, ez ezagunekin o hasiera baten ez ezagunak diren pertsonekin hartu eman izatea. Ez que igual pertsonaiekin errexago hitz egiten dut, erdipurdi ezagutzen dituten jendeakin, baino biztaz ezagutzen zeatela baino ez, eta ez, hori inkomoda baita zait hori, ez ezagunekin hitz egitea baino ez. Nik uste dut denak egoten garela, orokorrean situazio berdinen, ez? Denak elkar ezagutzen dugu, baino egitan ez dugu inor elkar ezautzen. Eta nik uste dut hasieran bai egoten dela barrera txiki hori, imagina publikoko norbaitekin urduri baldin banago beste edozein ezagutzeko zu urduri egoten naizen. Baina, nik uste dut barrerita hori superatzen dugunean, ja guai da, hola. Laguntzen du baita ere, Durangonko azokak hori barrera hori superatzera, imaginatzen dut. Ez duzu besterik. Hoi da. Baina disfrutatzen da Durangon edo ja zaudete pentsatzen, zer egingo dut Durangoko azoka amaitzen den momentuan, ja burua hor daukazue edo gustatzen zaizue egun hauek hemen pasatzea? Nahi gustatzen zait, bada pixkat barnetegi bat bezala. Hotel hartu dut hemen Durangon, ez etortzeko kotxeakin eta gunero, eta gero polita izaten da baita Durangoko, estandean, entzulekin hartu emana, baina baita ere gero artistok elkartzen geranean hor pote batzuk hartzen eta pixkat, hori gustatzen zait baita zen, normalean ez dugu koinziditzen eta bada leku bat elkarrekin, zerbait gehiago ezagutarazteko. Niretzat da, gaude egun guzia azokan sartuak, baina ia da pixkat oporretan egoten sensazioa bezala. Beste lan, iteko duzun beste lan guztia, lau egunez desagertzen da, bakarrik... Udaleku batzuk. Hori da, pixkat hori. Olako zerbait. Garbi dago, azterketa sozial bat dela, ze hemen jendea dago, egun guztian zehar eta igandera arte. Bikote, sorterik onena, animo, disfrutatu baita ere, Durangoko azokare hortako dago eta aurkeztu behar den bezala zuen proiektuak. Eskerrik asko hemen gusaiotik pasatzeagatik. Mi esker. Ondo segi. Aio. Zure musika